Bat parrandak ibili, bat parrandak ibili. Martín! ¡Apa! Bost, lau, hiru... ¡Acción! Venga, ¡Acción, fenómeno. Carlos! Carlos, hementxe gaude! ¡Apa, Martín! Preparatuta como en el cine. Como en el circo, usted ni sabe nada. ¡Bravo, bravísimo! Bravo, bravísimo! Venga. Bi aktore bezala, aktore. eskaletakin. Oiga, hemen, testo guztia hemen Dena ikasita. ikasita, gaur zein Y badeu. con mucho... Y mucho garrote. Ikusten zuen txukun. Oiga, Txuri. Txuri. Lavado con perla. Gure arropa garbitzaituenak. Hoi nire eskumina. Mari Carmen, compañía. Oiga, Mari Carmen. Viva serio da. Norit y viva el centrifugao. Ahí está, y viva Fagor. Zuei Venga, esker, guria. muxo handi bana. Zuei Buah. esker, guatatze galako beti. Guapo. Txukun, Hombre, telebizioan. egia plantare arrasakao. Bueno, urtiak aurre joazte, baino. Batez ere hitza. Venga, Martí. Mantentzeka, oso ondo. Atención, importante. Gotita, venga. Bueno, venga, dale así. Eta hemen hastea gure gaurko programa. Bakizue. Oandik ez teula esan, Carlos, nola Seko izenan. inutileak zaten guztietza. Gu saiatuko ga, ez izaten. Hain inutileak. xe. Venga, hau ze programa. Hau, programa hau da, gu kariño sokin ite deuna. Humoriakin ite. Humoriakin ite deuna. Hau da, gure programa. Intzak. Gure programa. Bueno, familia. Eta gaur ringo deuna esplikatu aurretik, erakutsiko izuet, Adiós. Martin, berazetegiren, Venga, Carlos, Martin. zuke uki bazen duke, nik jatetxe guztitan daukaten zerbait. Zeratea biek. Martin, berazetegiren, aleta. Nek nire jatetxe guztitan daukat, eozin momentutan, Lasarte. arrai, fresko bila juten naizilako, Egunero. musarrak, txitxarrua, Txibita. Berdela. Zarautzen txibita. dena gure jatetxetan freskoa dalako. Chaparrua. Eh? Txita hortzat. Oxe. Y que El viva chipirón, el chipirón. el pescadito El chipirón. frito de casa Marchenta. Oiga, Hala, oso jatara Venga. zaten zueken lan asko Oiga, itezeta. Arki, bueno. Oso Venga. ondo. Ahí, larga. Pasadita la tabla. Y venga. Nahiko yo, lanea. Venga, Martín, zein behar dugu gaur. Bueno, Importante. Seko, inutileak zaten guztientzeko. Eta osagaiak. Gaur, apunta. Pez. Venga, pez, izena beha, Oide. ikuste zueze, freskoa dan, exotiko. kantauri itxasokoa, Oida, hemegua, Pez. guria. pez, hoxe, dena eguatu aztego, Arraia. Generalen arraia. freskoa. Oida, Bueno, Venga. eta, a ver, nun dauzkau, hemen. No estamos locos, que sabemos lo que queremos. Vive la vida, Carlos. Igual que si fuera un sueño. Un sueño, gu gure ametsaia kumplitu deu. Oiga, voy a ver Voy gacho y a beber. Eta hoxe berdeu, batzuek, holaxe nahi zaituztegu. Eta bizitzai. Venga, va. Bueno, Carlos, Va, nun dago sí, pez. A ver, horrena, hemen dago, osa, ya, pez. Hemen jatxau. Carlosek hau iteun bitartean, hoitek eta. nik Martin Berazategiren azken produktua aurkeztuko izuet. Ze karriko. Martin Berazategiren Corona Oi, ikusten zuen, hau bat pare euki beharrekoa da, nik ez daukat esan beharrik. no te olvidamos. Hau, zinentzako balio du, zinentzako, hoxe, familiarra izan, o laguna, Ego puta comida. Ze puta comida asko ze. Pero Baina bueno, gu ez daukago ezerre, inoren kontra. Eta aprobetxatu nahi dut esateko, gora, errekalde tanatorioko. txarrato juga. Jatetxea, Carlos, Ba. oire neria data. Menú del día, agarra. Bueno. Martín. está. No. A ver, Martin Berazategiren, garantia guztekin. Martín, daude la bai. tuya, hau nola. Carlos pixkat galduta A ver. ikustet, umiak eta ja hasi zaizkio, Carlosei. Fenómeno. Venga.
Ikasten, Repasito a tabla. Venga. hau iteko, Venga. Venga. Oi, Hau itxeko. ungo gea, Azkaza luzia behar ungo du. gea minutu baten, eta konexioa. Bia satelit. Señor, jarri anuntzion bat, eta zeitun geha, belaxe. Hau asmatuzunak, Bueno, minutu batzu ja pasadea, hemen Ba, gaude berroita bost bat bueltan. pasatxuk. Eta ja, Hemen bukatzen egin. eskerrak gure ekipoan jende gaztia da hon, launtzeguna Lautzea asko. eta zuek, hau da, Eh, en equipo. Oxe, gu taldean betitxe deulana, Ba. sois unos máquinas, Unas máquinas. Oxe, hor Máquinas. atzean daudenak. Con garroto. Bueno, eta Supermanek sartu izkeudenak. Minnie Mouse. Oxe, de limón, De fresa. fresa, menta, Ahí está. naizuna, eta gero ja, itxi besteik ez dago. Itziona. Eta gero behar dezuenen ja, hortxe burutik egin da, pez. Eta ja. Da. Oso ondo ikustezue, eta hau, regalo bezala ere balioula honek. Oso ondo gehatuko zate, denekin. Dena. Guatu, Te, family guztiantzat. Oiga. De Superman, de Minnie, badao, de de Mickey, Pluto, de De Donald, Pato Donald. eta dena Dago. daude. Dena daude, nahi zuenantzako. Jode, Bueno, arratsa eta gaur. gaur presentazioa etxegu oso txukuna gatu. Detallito. Hemen, alo, aizi ere bango. Eta argineno, Ahí está. ja gu, bagoaz, Ba, bagoaz, baina bueltatuko beha. Lasai. dudik ezin, gu beti segiko dugu hemen, zuek nahi zuenako, Oiga, venga. Aufa. Viva Superman, Y viva Arguiñano Erastegi. Erastegi.